Bueno, nire izena Urko Redondo da. 1977an jaio nintzen hemen, Errenteria Horreretan. Eta Deiabu konpainiako kidea naiz, Ainara Gurrutxaga eta Miren Alkalarekin batera. Deiabun, nire kideekin batera zuzendaritza artistikoa egiten dut, aktorea, antzerki zuzendaria eta baita ere eszenografiak eta audiovisual kontuekin eta kasu honetan lanean nabilena. Zer ikusiko dute Usurbildarrek hurrengo asteburuko antzerkian? Ikusiko dutena da itzulera, antzeslana, dela Deiabu konpainiaren azken holtzarako sormena. Eta egia esan hitz batean ospakizun moduko bada, konpainiarena bera, baina hortik haratago road movie baten moduan eszenaratzen den antzezlan bada. Antzezlan honetan nolabait hibridatzen ditugu antzerkia eta zinema lengoaiak, zuzeneko bideogintzarekin eta hortarako dago beste kidea, David Aguilar, dela Zazpiterdi ekoiztetxeko kidea, eta bera dago kamara lanetan eta audiovisualen kontrolean holtzan bertan, beste protagonista bat baitan, nolabait, edo narratzaile bat ere bada aspektu audiovisual guzia obran. Eta orokorrean, da hori road movie baten moduan, nahiko obra umoretsua eta ganberroa da, egin batean, baina horrek ez du kentzen nolabait sakona den obra bat da baita ere. Azkenean, gutaz hitz egitearen aitzakian, konpainia edo bertako partaideak eta azken urtetan edo pasatu ditugun zailtasun batzuetatik abiatuta pixka bat sartzen gea holako historia rokanbolesko batean, Mexikora egin genuen bidai bat kontatuaz. Aipatzen duzu zuek bizitakoa, esperientzia pertsonaletan oinarritua dagoen... Esperientzia pertsonaletan baino, nolabait kodigo autofikzioan oinarri hartuta kontatutako obra bat da, hau da, gure burua zaigea eta gure izenak dauzkagu eta konpainiataz hitz egiten dugu gutaz baino, ez? Eta, nolabait ez dugu esperientzia pertsonal eta intimoetaz hitz egiten, hau da, ez dugu, nola esango nuke, ez dugu egia den guztia kontatzen, ez da egia kontatzen duguna nolabait, baina benetakotasuna handia dauka, ez? Gure jardunaren inguruan, gure lana egiteko modua, gure artean moldatzeko moduetan eta gure pertsonalidadeekin, ez? Nolabait antzerkira eraman da eta humorearekin, baina, bai izan dela, refleksio eta lanketa potente baten ondorio, ez, konpainian bertan egin duguna. Aipatu duzu ez, Mexikora egindako bidai bat, konpainiak Mexikora egindako bidai baten izan dela, esperientzia pertsonaletik oinarrituta. Horrek uste duzu jendeari atentzioa ditzen diola edo unkitu egiten diola edo? Unkitzea baina hori bakoitzaren bidearen araberakoa da, eta azkenean autofikzioa oinarri hartzen dugu pixkat narrazio hau hartzeko edo historia hau kontatzeko, hau da gure pertsonetan oinarritzen da, baina nolabait uste dut horrek bai sortzen dula nolabait publikoa identifikatu daiteke, naizta nik nire historia eta nire goraberak kontatu nolabait azkenean oso humanoak diren gauzetaz eta norberaren miserietaz ari gara eta uste dut askotan ez konpartituak dienak, hau da autofikzioaren bidez nolabait denen inguruan hitz egiten da, ez, eta norberaren inguruan, ez da, norbera bakarra, baizik eta hartzailea ere nolabait esan bezala identifikatu daiteke eta horrekin hunkitu daiteke, ez, azkenean ikusten duna, bera nolabait islatua ikusten delako gauza batzutan edo horretan, eta era berean nola oso tonu divertigarrian eta humoretsuan sortua dagoen, uste dut baietz
ez dakit unkitu, baina gustatuko zaiola, uste dut, ziur nago, disfrutatuko dula, eta era berean, nahiz eta hori umoretsua, divertigarria eta ganberroa izan, badauka tono oso intimo bat baita ere antzezlanak. Aipatzen duzu ez, egunerokoan edo pertsona bakoitza identifikatua sentitu daiteken zerbait izan daitekela. Ez zait, adibiderik jartzerik, ez zait spoilerrik egin nahi, baina... Ez, azkenean, bai, zaila litzateke baita ere spoiler bat egitea, baina, azkenean gauza humanoetaz ari gara, eta norberak eduki ditzazken gabeziak, eta dudak, eta azkenean baita ere nolabait obrak identitatea hitz egiten du, modu... Esango nuke, arin baino, oso modu, ez dakit nola adierazi, oso likidoan, ez? Osea, oso askea den modu batean identitatea hitz egiten du, eta baina era berean sakon batean, ez? Eta orduan nolabait norberaren gabezietaz hitz egiten dugunean, edo bakoitzak eduki ditzazken mania horietaz, edo azkenean harremantzeko moduetaz, ez? Besteekin, eta beldurretaz, eta espektatibetaz, eta, gauza horietaz hitz egiten denean, ez modu zuzenean, baina, modu ireki batean, poetikoa zergatik ez, baina era berean zuzen batean eta personala, eta nik uste dut hor jendea identifikatu daitekela. Ez azkenean ez dugu hitz egiten gauzak aktore batei gertatzen zaizkion, baizik eta gizaki batei gertatzen zaizkion gauzak bere harremanetan eta munduarekin harremanetan sartzeko moduetan, bere burua ikusi eta identifikatzeko moduetan, eta uste dut maila hortan nahiko unibertsala izan daiteken gai badela hori, ez, identitatearena, eta azkenean pertsonai ezberdinen ezberdin batzuetaz ari gara, eta, ez bada batakin besteakin seguro nolabait jendea islatu ikusten dula bere burua gauza batzuetan. Orain pixkat arlo teknikora begira ez, aipatu duzu bideogintza, zuzeneko bideogintza, protagonistatek zuzeneko bideogintza, bideo horiek dira benetakoak edo antzerkirako prestatu direnak, edo esanet, aipatu duzu Mexikora bidai batean, igual bidai horretan aterako bideoa dira, edo da espreski antzerkirako egindakoa. Hori izan da bilaketa handi bat obran, azkenean zuzeneko bideogintza, orduan orokorrean dena gertatzen da zuzenean, eta ikuslearen aurrean kamera ikusten du, publikoak, nola ari garen toma hori hartzen demagun, eta hori proiektatu egiten da. Hau da, jendeak ikusten dituena dia bi plan horiek, ez? Nola gertatzen nahi den antzeslana, bere estenekin, nola dagon kamera bat estenan, eta emaitza ematen duna bideo sormen horrenak, ez? Orduan, dena zuzenean sortutako bideoa da, hau da, holtzan bertan, garatzen joaten diren estenak, eta nola joaten geran hori konposatzen, nola bait. Badago baita ere bideotxoren bat, han grabatutakoa, eta baina, orokorrean dena zuzeneko bideoa da. Bala, esanet, igual, antzerkitik antzerkira, ulertzen dute estena berdina izango dela, baina aldatu daiteken zerbait dela. Totalmente, bai, azkenean antzeslan bada, zuzenean gertatzen den gauza bada, aktoreak eta kamaralaria hor jartzen gara holtzan, eta beti ere, eta hau da antzerkian gertatzen dena gauza oso aberats bat, publikoak eramaten du obra normalean, eta hori oso positiboa da, ez? Azkenean badago guk behintzat antzerkia ez dugu ulertzen publikoari erakusten zaion gauza bat bezala, baizik eta elkarrizketa baten moduan, ez? Komunikazio etengabean gaude publikoarekin, bereziki lan honetan ere, publikoarekin badaude hainbat detaien, jolas batean sartzen garan hori, ez? Komunikatiboa, harremanarena, eta badaude olako keinu batzuk publikoa ere, esan bezala, azkenean ospakizun bada, eta ospakizunetan denak parte hartzea hobesten dugu, ezta? Eta
galdetzen didazunaren arabera, beti gertatu daiteke gauza ezberdinak, gauza bizia da, antzerkia, zuzenean eta momentu horretan gertatzen den gauza bat, eta aipatu bezala publikoaren arabera gauzak aldatu daitezke, bai erritmoan, eta baita testoan, improvisazioan, eta behar denean, bai. Vale, gero, aipatzen duzu ospakizun bat dela, ez, antzerki hau. Publikoarekin interakzioz aparte, zenbat kidek osatzen duzu antzerkia, edo zenbatek parte hartzen duzu holtza gainean? Holtza gainean gaude Deiabu konpainiako 3 kideak, hau da Ainara Mirentani, eta David Aguilar, kamaralaria. Horiek 4 pertsona horiek gera holtzan daudenak, gero daude 2 teknikari, etortzen direla, montajea egitera, eta obran zehar, batek argiak, besteak soinuak. Ez zure publikoko inorri gotzen holtzara, ez horrelako zer, ez? Ez, hori jendeak ez du bat ere beldurra uki behar, maila hortan oso errespetu osoa gehagu, ez zaigu gustatzen guri hor publikoa modu merke batean atera eta hor holtzan jarri eta ez. Baina, bai antzeslan honetan indar berezia egin dugula nolabait trikimailuak topatzea, nolabait publikoa benetan obraren barruan dagola sentiarazteko. Gero bakoitzak epaitu dezala lortzen dugun edo ez, baina oso ariketa polita izan zen guretzako, erronkatsua baita ere lana orokorrean, bideoa zuzenean sartzea, eta nolabait antzerkia eta zuzeneko filmak eta horren inguru artean nolabait oreka bat aurkitzea, eta era berean publikoarekin edukitzea zuzeneko komunikazio hori, eta baina bai, ez dugu inor ateratzen, eta toki oso segurua da. Guretzat oso garrantzitsua da zaintza, bai gure artean, eta bai publikoarekiko baita ere, ez izatea bat ere bortitza ezer, ez? Osea, bortitza izan behar badu zerbait holtzan izatea, transgresorea edo sakona delako, ez? Ez da, igual, justo obra honetan gertatzen, baina, nolabait bestela joko mailan publikoarekiko eta gustatzen zaigu jendea lasai egotea eta alden hoberena pasatzea. Bale, eta azkeneko galderaren aldetik ja, zer esango zenieke usurbildar bati antzerkia ikustera joateko? Zer esango nioke? Merezi duen obra bat dela, uste dut, ez dela damutuko, etortzen bada, obra ikustera, uste dut lagun artean gozatzeko obra bat dela, jolas handia ematen duna, ikusle moduan, ikusle bezala oso modu sortzailean jartzen zaituena, gauza asko dauzka, jarraitzeko, ikusteko, gozatzeko, zuk bertan deskubrimendu bat egiten ari zanaren sentsazioa uste dut nahiko latentea dagola obra guztian zehar. Eta orduan iruditzen zait, merezi duen ekintza badela antzerkira etortzea eta obraz gozatzea. Eta gero betikoa, antzerkia gauza oso efimeroa da, obrak hasten dira eta bukatzen dira, eta gero ja ez dago modurik hori ikusteko, behar bada noizbait bideoan, baina horrek zentzu guztia galtzen du, ez? Azkenean antzerkia zuzeneko artea da, hau da, zuzenean gertatzen dena, eta merezi du benetan horrela bizitzea, eta tokatzen denean disfrutatzea hortaz gero pasa egiten da.